Pelotaren historian zehar izan du dira hainbat txikito izenarekin jokatu dutenak. Txikito deiba famatuena. Bere garaian, pelotari figura izarra lehendabizikoa, mediatikoa esango genuke. Gero, etorri dira beste asko txikito izenarekin jokatu dutenek. Hoietako bat, Kanboko txikito, gero txikito de Bolivar ere bai, baina hemen Gipuzkoan izan du dugu bat txikito izenarekin jokatu zuna, da txikito de Urrestilla. Gurutz, Opa, kaixo posten hau espaliko partez ikustea. Bai, nola deitzia nahi de Gurutz, txikito, hauntxa? Bueno, hauntxa, txikitatik hauntxaneko hauntxa. Bai. Aitagatik. Da pena zoragarria degula bizena Aranaga, bakarra Gipuzkoan. Eta hori asko gustatzen zen, txikitatik hauntxaneko eta hauntxa. Urrestilla nuko kokatzen da? Ba, ni beti asko galdetzen dira ezagite eta kokatzen duk Gipuzkoaren erdi-erdian. Dauka Beizama ondoan, eta hori de Urola Beizama erdi-erdia. Bai, baina Urrestilla da auzo bat da, ez da herria, ez? Bueno, niretzako herria, beti broma egiten duten Azpeitiarra egin dut, Azpeitiarrak laportutako herria Urrestilla. Eta horrela izenoan, horrela du. Horre bazoak kondaira bat, baina luze izango duke kontatzea. Beste aldetikan, zuen familia Urrestillan hauntxa. Hori ba. Hori nundikan dator edo? Bero oso polita du, goren jatorria. Hori, garai hartan, Euskal Herrian, inguru hortan, guan festa eta guan zagardotegiak, dara zagardotegiz beteak. Eta horan ondia landetan zagardotegia, eta hor orduan ban juntau jendea, eta hantxe festak. Eta batzuk urrezildarrak, eta zoze berruan, da estrilloak eta hola, apustuan maiak handiak zagardotegian, eta orduan, pentsaiten, zaure saltatzeko apustuak egin batzuk eta besteak. Eta gure birraitona, txikia, oso bizia, eta zeintzuen, jota, saltau, eta jetxite saltau. Eta orduan bate, hau de hauntxa hau. Eta hortik izatorre, hauntxa, birraitona zengoan gara hartakoa. Eta hori oso polita duke, saltoagatik. Zuen jatetxea zenuten Urrestilla? Bai, eta oso ospetsua. Aitak sortua, eta karo, ni 4 urte nitula, oilotegi bat, aitaren bizia zoan ardua saltzen, gero tabernatxo bat, eta gero erretegia, eta benetan izan nuan oso ospetsua Euskal Herrian. Eta gaina aita trikiti jolea famatu? Bai, oso ospetsua, gizon txikia, baina oso bizia, eta oso gizon gustagarria gehienantzako batzu zinbirietola, baina benetan zaukak histori bat, bueno, gauza duk, niretzakoan jauikoa jomena, gertatzena duk, dirua zitzaiola inporta, aitari, amak ez da bate, ematen, ez da txakurra hondik patrikan. Ezuan, bakarri egitezian, ikastolatakun, zoinu jota eskoprau. Eta hola beti hola biluban. Eta nik hori asko ezkertzen zoat, zatikan ez zaukak erentzia haina hundila etzian egin, eiteko mode aukita, bineko arkeunian zaukak, plaka bat etxean jarria. Aitari. Ama zemozkoa zara, zuen ama lainkia? Bueno, derri hori izan behar. Berro eta zemat urte, ia 60 urte, 50 urte, jatetxea, oilotegi baten hasi, eta jatetxea, eta amak aita kanpoan da askotan, soinu jutzen da, urrean, aparteko emakume ez amazalako, baizik, 8 ume, eta hortikan, hasia gu behitzat izan ginen zuertea, ez gendula gozei pasau. Da gara hartan gozea bania konturatzen hau. Zuze urtean jaio zinen? 55, 1955, bai. Posgerra, bueno, ja... Bai, ni 1955,
eta Santa Kutzetan, horratikan izena kuru, Santa Kutzetan 3 maiatzan 3an, hori izan eta. Gurutz, Urrestila, herri auzo txiki bat, zuetzako herria, baina puntista ugari sortu dira Urrestilatik, Bueno, Arturo, naia. Txikuri Tarabia nahi, Periko eta Xanti, gero Rafael, Altuna, Izpuru, zean Altunako bazarrekoa, gero Siriako Nuarben, gero askoitin, Txanistarrak, eta beste bat bazarrekoa. Beha ezkondu zena Mallorcako... Egaina, hori duk, Egaina, eta, horrela. Zure haurtzaroa, Gurutz, aitare kirolaria... Apartekoa. Hainbesteko gauza zauke pentsa zer egintzuan, hainbesteko kontatzeko bat. Lara urte zitula, azpeitin, zanida zeunean, 12 mendiko ibilaldia, 12 ordola, 200 atera, berua izugarria, eta erdia ez iritsi, eta gura eta 80 urtekin nintzian ibilaldi dana. 80 urtekin. Baingo mendi lasterketak garai hartan ere baziren. Orduan korrika ez, ibili, buelta, karo. 12 hor ibili, Donazpeti izan du, izu Euskal Herriko herri menditzuenetakoa, lehenbiz nola zan antolatuan eberezako martxa, juntzien ikurrinen aurretik, azpeitikoak eta jonituan, jaktako lota. Pelota zaletasuna aitaretik jaso zenuten? Dana herri guztia, pelota zaletasuna beste ez ginean, gure puntuan jokatzen baki nola zan, ardidana sartu frontea handia ginean gukan, kristono frontea irikia izan paretan, eta orduan puntua dana, eta 40 igual, da pelota botat, ikanpoa eta hori guan. Puntuta deitzen Puntuta, puntu. Tolosa ingurun da txokotan. Txokotan. Txoko galduta kanpoa eta horrela. Txoko, baina guk ezin txoko, guk ginen irikia, guk ezin txoko frontean ginen, aurrean Eliza Pareta bakarrik guz gula txoko egiteko, eta horren bako txokotan. Eskolan zen Moskua, eskolan hasi zinen, da gero lanean gazte? Eskolako kontua duk oso gogorra. Hainbesteko anedota kontatzeko, eta nik zaletasuna izugarria, eta ezin ikasi egurra mateo, zer gauzea euskeraz, espainolez ezin egin, eta oso gogorra izan, gogoa ikasteko eta ezin ikasi. Hainbeste gauza bukatzeko, hainbeste gauza ez pizarra bat maila huezela ginen, ezta? Eta orduan paretan, eta nola papelik eta idazteko eta lapitzik eta etzan, ditado leitezio gan, maixuak ditado. Gartzen, España es buena, luz grande, ez da gireteko, geltiu zitzaion pusketa bat, bizarra horrei, eta zantzio ban, a ver, un apellido corto, eta gumea, korta, eta bestik, si un apellido corto eta korto, kabreatu eta jata eurra guri, eta guk, pentsa zer, guk are korto eta guk korta. Eta hola pentsa, eta egurra. Beak eskatu abidezea bat, una apellido corto. Festapuntas ikasteko, nondikan etorri zitzaizuen anaia anaia etzakia nola zan, Anaiana 13 urtekin hazioan, anaia Hilenago asin. Baizea, ni al revés. Ure hazi, claro, ni leheno hazi banitzan, orduan haziko nitxian, 11 urte, hori zongoan hona, baina ez, anaia, eta ni gero, motoran izona kontatuen atxeok, izoz motor zarban nola izen gendun da hori. Nolako zen hori, motorrarena astuta dauka, motorrarena. Zaziarte zean, lasto hartetik enatean, egun motor hori dena puzkauta lasto artean, eta nikun eman pedalai, eta pu, nazioa martxan. Motorra zinen zen, aitarena? Aitarena, aspaldean. Orduan berria, baina nola remolk egin litzen zen, sumitza ematu dola zauen dana puzkatua. 7 piezatan dana puzkatua zeuan. Baina, nik pedala eman, jarri guan, Dios, han martxan zeu, eta nik ordu zein duen,
lagun bat soldatu eta da martxan jarri. Ze marka zan? Iso, Iso. italiano, bai, oso atera dituan. Famotikoa garaietan. Bai, bueno, fama izugarria gure ban bezpat eta lambretan da horren garai hortako kompetentzia. Eta etorrituan Gipuzkoa 18 iso horrela, gure tartean gure aitan, oso onak atera dituan, iso hiek, aite bat hartu zian, eta ure irauntzian betidanik, eta beste gerokarroan beste remezak gehiago zartzen, danak dezein denitu, ezuan bate gurungo remezak oso eskazak atera dituan, da ezuan zartu izoa Euskal Herri da, dezein denuan. Ura martxan jarri, martxan, eta arekin Tolosa. Bueno, gero martxan uren jarri eta mekanikako lagun batek soldau, orduan ez eta lagun batek tailerreko tornuak pintatzeko margotzak arrezian are montzaintzian pintatuta. Dana ikusten zen, honek tornuan pintura zaukak. Eta martxan ebitzuan. Eskola zera dekin utzi zenun? Utzi, hasi ez sekula. Hasi ez? Hora, ikutzi, nik ez hori dut, nire mina, ez nula nik ez etxeman ziren, ze titulu orduan bazan, film bat zer ez. Irakurtzen ikasi nula, liburutan edo? Ez, gogoaz, eta, bueno, leheno kontautan atxeok. Ama jartzen zuela taberna nola zan, garbitzakoan, zegoan lurra, burrarria, eta gero lehortzeko, La Voz de España jartzen orduan. Lehortzeko, eta nik zartzen ginen, da ni orduan eseri, eta horri agiek, eta hori nire zaletazuna. Talerrean ibili zinen? Bai, 15 urtekin, 15 urtekin, mekaniko fresadoran, errandetan. Eta bat lau nauzituan, bat oso zaletazun ondia pelotako, izena, bueno. Enpresaren izena? Iralak. Iralak, bai. Torno, zaite ziren, torno revolver, torno automatiko, semi-automatiko, hortakoak. Horra hasi zinen, bai, bezala, peoi bezala edo? Ja, ofizio jakazten, fresadora, eta makinek honen eta garai hartan, fresadora ban, honen eta madrina dona zailena, justamente fresadora, ona zarian ditituan pizazko tornuan, jare berriz gora bera eta oso bat. Horrela zenbat denbora eman zenun talerrean pelotan hasi aurretik? Urte bete bat, ez gehiago, bi 3 urte, gero, eta nik orduan anaia eman, eta nik handik atera nahi nian, gure guan eretzak gure zuan ere hilekuan preso, zentien espetxean zentitzen itxan. Lehi horren bezala aurrean, torno hori, eta ni hamen bizitza, hauen diez, hau ez du nire, ni handik atera nahi nian, kanpoa. Eta nahi eman nian, Tolos hortizatorren, ni ez da nahi Arturo, motorrean, eta hori ikusi nonean, izena ni pelotan beti bilian. Tolosara, Arturo, Tolosan hasi aurretik, zuek ikusita zeneukaten zestapuntaz jokatzen? Ikusita, bai, bueno, ez, nun ikusi, telebista gitzogan, nula jun, ezin ikusi, nun ikusiko ginen. Eta nola, Tolosara iritsi eta zeinekin hitz egin zenuten azteko? Nik Arturo emanu ikusti nuanean, nik nebure izan etxan pelotan, nik guan hasi pelotan, hasi banakean ni pelotan dagoela zer eginikan, 18 urteekin sartu nian lehenbiziko eskuan zestua, ni banakean pelotan izin nuela, baina ni tailerretiken fresadortatik atera. Eta orduan, Elizondo, Rafaelei, arei izan itxoan, dako haitiak bezan, honek izan jo ditu, eta horrego zoan launtzaile asko launtze ziban guri, eta bati izan ziola, hori pelotan hasi berdula, honek pelota borobilo laukia daretzaki, eta pelotan hasi berdula, horre baina zinitxean, eta hortan, hanazi, eta gero... Gogoratzea lehen da biziko egun haiek, Beotibar, Tolosako Beotibarren... Nola ez, jaro, gure zauka grabatua, baina nola oso ondo zintzenean. 18 urterekin hastea? Karo, nire anaia 15 urtekin debutau zidan. Arturok. Arek 15 urtekin debutatu. Arturo urte batzuk gazteagoa noski, bai.
Bai, ni urtea, baina behazioan, eta 13 urtekin hasi, 15 urtekin. Nik ero Madrien nil den debuta. Ez que ni debuta berra naukean, 18 urte, eta soldauzkan nola nuen, mani debuta inbernian, bestela noakun. Eta jonitxan Zaragoza lehenbiziko, Zaragozari bildurtu initxian, nola jongo nitxan Zaragoza, gero Madridea, tan izenian, general baten intxufea. Elizondok esan zizun, bueno, ja prestago debuta egiteko? Ez, ni neuk esan, behari ikusi nonien, bakar nola soldauzka jumernua, baina soldauzko manitzen zurran itxian, eta ordu neuk esan, ikusi zian ere, eta arek eman zian, bidea intzian, Madridea juteko. Bera deituko... Bai, bere eskuz, beha baizun kargua bialtzea, Madridea. Beotibarren ikasteagatik pagatu ordaindu egiten zenuten? Zatik ustat hori zala Madrideko frontoia, eta mutikokan hartu, eta nirako horitzen. Uste kontua dela, Beotibarren ikasten hasi behizain pronto, bi urteko kompromisua hartzen. Madridea, Zaragozan, hori du. Nire kasua, zuena... Berdin. Gu batea ibigitxan. Goatzea ize Madrideako, bueno, gurasoei etxien esan, bueno, Madridean itxiek puntan azteko... Hori ez, nire atza baino penagarria amantzako izenoan, anaien Arturona. Zate, nil orduan lehenu debutatu nian Madriden, nigan Madriden, soldauzko nago mermezez urtekin nik, 6 hilabetea debutatu nian Madriden. Horatik esaten nian nola gabaz jarduten nuan Urrestilan pelotan, posturak hartzen. Gabaz zibiltze izan? Bai, hori izan. Gabaz, Urrestilan, nik median binga eta benga. Tolosan, eta gero irekasa, talerretik erten, da gabaz, pelotan fokatzen. Gabaz, ilunpean. Ilunpetan? Bai, eta itenean, polita du, Eliza izugarria du. Euskal Herriko Elizik handi jenetakoa, Urrestilan zeok, postei gabe, Urrestilakoa du, eta horredik kriston fatxada. Eta ordu ni foko argi bakarra zauan, kamino pasatzeuan, frontoia eta etxetan. Anzauan foko bat. Ni orduan jartzen itxean fokoren aurrean, bota pelota, eta nahi ondila zen, pelota bota. Eta atzeatortze bazan, seinalea, jode, postura hona bota diat, etorri dut. Bestela, pelota bila? Karo, torre gaina eta pelota galdu. Beste pelota, 2 pelota eman, eta galtzen bazan, urrengonean, kinoa juntzan, eta urrengonean bila, pelota. Madridea iritsi, eta okerrezpanago, txikito de Urrestilaren izenarekin, hori nola izan nueken? Nik uste, pelota jano, eta uste, hori nik txikito zaguna nian, lauan oso txikita iraeta, etzan bat. Raketista? Txikita iraeta. Txikito iraeta. Eskusko pelotaria, bai. Txikito iraeta. Haren izena, txikia, da hori hartu nik, muget hori nian, txikito eta txikito lazien horak urtu dira. Urrestilatik Madrilea, eta hane ze panorama, ze giro beste mundua, nik ikaratzekoa, zati nigan guztoko xeiretan iritsi nitxian, gero 2 pelota nire gana, bat iparraldekoa, nola zen izena, eta moskortuta salduan, 2 pelota nire gana, eta bat guztoko xeiretan, balantzaka, eta nire bilatorri zina, eta nian nire egiten ardu eta zer, eta sorpresa. Eta maleta etzea nora junitzen, eta harrituta ikeratua. Nik izenean ona, txiki-txikitatik jende artean ugitua nengoela, tabernan. Niretzako izugarria, baituan batzuak, morototik etorrita zintzen aguantau, eta una india pelota jaguna, eta nuan, eta ni berriz jende artean ugitua. Horre, Madrideko etapa jorratu horretik, hor, tabernan pertsonai bereziak ere azalduko ziren, nola garai hartan herri hori. Ez, herri, ez. Are azaltzituan mundu guztitik.
Igual ezagunak gure eta ona. Etorri anedota bezala bai ban, Euskaldunak, Argentinatik alkarrez noa jun berdeu. Eta bueno, Euskal Herriak bat, hauntxen da txuluetan jatea. Eta propio, Argentinatik Euskaldunak, etorri gure etxe izona, hemen Donostin bat ezateko barzak. Bai. Hola, kriston ospea zian. Baina personaje bereziak ere bai, ez? Jode, nik horrezatetena da Morenito de Ibar, hori kontautan nagok. Bai. Morenito de Ibar zein? Bai, Ibarko familia honeko semea, hori bizizala trotamundoko, munduan zehar, eskale hola, eta hori nahian izan, pelotan aurretikan, gure etxea tortze ban, aitaren tokaio Antonio. Eta gero tortze ban oso gizon xelebrea, eta gurekin ibitze ban futbolien erakusten da horrela, eta gero gure etxean jate zitean, babak, eskale horiek, sobra, eta beha kontatzen, aventura zugarria, eta txikito, Morenito de Ibar. Pancho Villa. Pancho Villa. Pancho Villari, Mexikon, personaki, familiko epistolak saltzen aritua. Morenito. Ibar, Antonio, Morenito de Ibar. Eta ni berriz hori Pancho Villa, jode, hori nahi izan. Pancho Villa zautzen, Pancho Villa eta ibitzek itxian. Dio, beste bate bazan plaxentzi. Gero beste bat gure gizon edukatua, ikazia, doktore jantzia beti, txukun, doktore jantzia, etortze ban, daite ziten gure txatajan, gero errotan, zapailan estola, eta arek, zate ziban, bere Franco haintzezun bitartean lanik ez zula ingo. Bere anaia zer hilbiola... Bai, etzun bat gizon horrek. Madridea iristen naiz buruz, eta han frontoira iritsi pensioare bilatu. Bai, Margarita, Angelita pensioan hori du. Bai, eta deakuteriro lauito nago jende artean ibiltzen, eta, karo, nik junda, bai, hilabete batea, 50 peseta ordaintzen ginean, pentsioa. Euneko. Jana loat mantenduko, saldanak mantendu, eta mantendu eta loa, 50 peseta. Jode, diruan guru baino, hori ginen. Eta ordu nintzian 10 pesta gehiago ezkau. Pentsio hori. Zer jende mota egote zineten pentsioan? Artista, baletako neskak, dantzaiek, artista Tomas Dantekero ospetsuan garai hartan, kantuan, da hori begi hondi eta josten debitzen zana, gure potoidana ere konpontzen zizkian, Tomas Dantekera horrek. Eta, bueno, horrela haiek, eta gu pelotea mordua, iparraldekoak eta dana. Eta gero behintzat hori, jornal hori zanbarpezeta. Eta karo inbertzean, enpresa jun, eta eskatu. Eta ara jutego zen, da nik, eta txekito, eta, bale, ikungo ez da, bale. Diru gehiago eskatzen. 10 pesta igoziguna bai, eta jongitzean etzak diru lau. Ofizina doktorean, Sabino Bartogitzean, intendenteak, eta Eibartarra, Alfonso zientzan horren, Uriberta, Anabitarte. Alfonso Anabitarte. Hori duk. Eta, gure, dian, bestea, eta, karo, ni artean denuean degutatu, eta zartuan, despatxoa, eta zentzian da, hau zein da, ere gati, enian ez zauten da jarrakamak. Dagoeneko ja debutain da orda? Ez, debutatu berria, beto eninduan ez zautzen. Eta besteak, eta esentzian ere gati gauzein da. Behoti bar, Tolosatikan ara, salto ondia kantxan, hango pelotak eta... Ez, saltoa ez. Primeran, zati nire naurriko pelota zaba izan, txikia, eta ni
posturaketan itxian hartzeko, eta primera zuerti izenian, nik gaizki biliko nitxean, Zaragozan, 300 metroko Madriden oso numoldan itxian. Zean. Hasieratik lehenengo partidak edo... Ba, zeitun, ondo hartua, jartze zean, da nik zemat kolpe hartu nituen, Oso, nik guatzen hau ensaiatzen ikusten da, oso borrokalaria. Nire zauan, enberran naukan, enberra orduan, hori manakian naukela tope bat, zenik 19 urte, 19 urte voluntario, 6 hilabetean, horratik garutenean gabazta. Hor, Ramon Soroarekin partidu ugari jokatu dituken, ez? Bai, eta oso ondo, eta gaina partidu gogora, honenan partidu jokatzea iritsi nintzen. Orduan, Gallarta oan fenomenoa Madriden, Gallarta. Pelotaia, gure ban, gare gaina jokatzen zian, estelarra bakarrik jokatzen zian, eta zian telefonika lanabazakoan, eta gure zoan tortzen gu bezala, bostor dure tortzean bakarrik, estelarra jokatza eskinila eta zerrek, ez da gure ban, destakatu. Zema partidu hilabete batian jokatzen zen dituzten? Ordua, iaunero partidu jokatzen. Iaunero. Kinielak ere bai? Bai, nik kiniela joduri, nian kiniela bat azteko kapazen itxean, Zaka eta urduri jartzen itxean, da pelota, bai, oso oino baita ordu, eta enian gauza, pelota bat hartu, eta erori etezit. En cambio, Laguna Zoroaki, Gallartan kontra jokata iritsik itxean, zean, Lagunakin. Eta ni robota oso rebota ondo, zakean ean oso ona. Biparetaren gaino bai, zaila, zesta puntakin, pelotazko sartzen itxean bipareta zeinek espero du anfrontu txikia, un dia. Eta bipa eta zestuakin, naurri hartu tenean, sartzen itxan, zakeak, raketistak ere zuekin batera... Zoroa, arreba, neska handio indurtzua, gero txikita noeta, oso maitea ginen elkar. Txikita noeta eta ni itxean, bere omenaldiak honitxean, da, ja, alkarre bezarkatzen da negarra atera zitzaioan, ikusi nindunean. Zemozko horremana zenuten bestela pelota puntistak eta raketistak? Ni bitzen gehiago, ni hoituen nik raketista ingustuago, danan tartea, nitzean oso maitea txikita izarra, danak, txikita nobeta bere omenaldian, geldituan, ni raketista gehiago bitzen nitzean, pelotea baino. Bizitzeko adina dirua irabazte zenuten? Bai, ni bai, besteak ez, nik, klaro, nik ero niak, jo nitxan, gero sartu nitxan, zean, voluntario, Ministerio del Aire, enaniok, jode, nik gaina, dirua. Entxufiarekin? Bai, entxufiarekin, Ministerio del Aire. Zeinen entxufia? General, Bosch de la Sierra, general handilen bat, Naparra. Hori nola? Aizkaitean, hanno gari pentsatzen arzak ez da, arzak zain ez du ezautzen. Ulertzen, hori, gura ikaiteak zuen aitak harremana ugari. Bai, kristona. Hame bezak arzak ze izango du. Gura iteko lauan, proportzioan. Garai hartan, hauntxa, fama ospe handiko jatetxia, militarrak eta... Danetatik, militarrak ez. Militarra iskutatzit, militarrak ez. Espuru txoko bat, zala, haren bizitza ez da kontatuko, baina pasauan ezan, arezian, soldauak eta bialtzen zituen, kargua zian, espuru txoko horrek. Espuru txoko sorterritako batek, laguna, horrek, gura naia, horrek askatu zian soldotza jungabe. Zian kriston hartu manaz, gura iten laguna, espuru txokoa, eta arek, eta zian diruek kobratzen zian daula, eta, aritean bere bizitzen. Guatzen hau gure aita zanak, egunkari bat, astekari bat euskeraz, zeruko argia, eta hauntxa izeneko artikulusko batzuk agertzen ziren Madridetik, intzen hori? Bai, ni bidaldia. Eta nola hori? Nik zaletasuna, eta bialtzen nitxan batei,
Baitu, indi bialdunian da, gaino... Zeren gainean bialtzen? Esango diat, bat izenuan Tolosako aitona bat, kargu handia zian, zean Madriden, eta euskaltzalea, euskaldueraz, doktore zonberdoa, eta gizon kuriosu ban, hori. Eta akarrekin, txikito, eta nik gaina beti zaioten itxean, saludatzeko zaitona hori doktoreak izan zemea, Tolosako akuzako zeinote zen. Baina, zean, kargua ez da unatzea zegaitan, eta nik jonitzean da zen etxoan, aitona ez zu Tolosa, da, euskera, eta emezte urte Madriden, bizi guztia Madriden, da, euskera etzaitzu, aztu, bastoia altxau, eta esan zian, aztu euskera, ez da aztuko ere, zaitona horrek. Gazteleraz zeboz moldatzen zen igai hartan? Orduan ezer ez, oin gutxi, oin gaizkit, orduan gutxiago, pentsa. Orduan kuartelean sartu eta txoke handi xamarra izango zen, ez derrepente... Baina ne importaik ez. Militar partian... Jode, behar ni honitxan intxufauta, gero ez da baina ez gain beste gauza ditu. Horrek, aitona hori esan zian. Eta gero kuartelea pasauta, ni entxufan itxan aitak, Bost de la Barrera kapiza, generala Naparrak, sartu nintzen ministro l'aire, eta horrean intxufi bakarrik behaien zemeantzako ministro l'aire. Ministerio de l'aire. Bai, Madriden. Eta are sartu nintzen nik. Egun normal bat nolako kuartelean loin behar, kuartelea... Baina, beto, nik zenean la leche, nik zenean kriston zuertea. Ministerio de l'aire, han intxofanitzean, dantzauan, hotelauan ure, residentzia, militarrantzako, Ministerio de l'aire residentzia, eta ni, biharren aldian area pasau, eta horko residentziko botonez. Botone, hotel batoko rezezioko botone, bote izaten depa. Hori, nire kargu, eta ematen zioan propina, eta dirutzen ginen. Propina eta partizitzen bestizio gobiako eta beste bat. Han ibiltzen zen bulegoa? Botonez, klaro, eta nani maleta jaso, genela da. Euskaldunak nola ikusia ziren garai hartan, horako kargo ondiko militaren? Oso gaizki eta oso ondo. Gaizki? Oso gaiztoak, militar esango dira, eta hori kontuan eukitzekoa duk, bat oso kontraioak eta oso aldekoak militaren artean. Bai, ni ezautu nintzen dana, bitu, kontatzeko. Han etorri uban, enuntzian, Bizkaiko herri maten kostalde marinakoak, eta entziden, getxo, ez agustia, getxo nizan guan. Eta ospakizuna behai egiten. Eta ospakizuna egiten naizela, sartuituan 3 mazkadotu bat entzioten, bandera kendu o bandera erre. Olako zerbait entzioten. Getxon. Olako zerbait entzioten, zart behaiei eta pentsa zertzan hori. Hango bat etorri uban, urrungo unean, hotelea, zaukan amorroak, begira zer, ni ez natxaua, baina bestak esan zidan, betu zeintzuan, berak agindu zuela, 6 apaiz euskaldun fuzilatzea, beak, teniente zalakar beak agindu, eta haien pentsakizuna ezintzeilako onartu. Apaiz horien pentsakizuna ezintzaikela onartu, eta fuzilau beak nola agindu zuen pentsaz, zean murrokin kontatzen zuen. Aldekoak ere baziren da orduan? Lasaiagoak, hori dana, distitu danak, haiek ikusten ditek bizienak eta gauzak. Baina marron zaude eta zen berdotako enberdu, jokan nahi bat behaien, bizia jokatzen zen berdu baixildu, eta ze kristo. Zema demora eman nuken soldazkan? Zemate, zakiat. Soldazkako baluze izango ban, 11 bat hilabete. Bitartian? Pelotan jokatu. Hori du, gainatia pelotan jorrala gordetzeko. Han mantentzen itxean.
eta orduan. Eta nik diru mordoa ahorratu nian. Soldauzka egiten pentsa. Nire danak etxetik dirua bialtzen. Eta ni dirua egiten. Aita jutezan bisitan? Bai, zarri gustatzen zitzaioan. Eta gaina oso bizi jauan, oso askotan, klaro, jungo ezuan bizemean. Partiduak, Mallorcare bai, jute bai. Zema demora emanuke Madriden? Soldauzka inaz emate. Ia hiru lau urte. Soldauzka bukatu eta jokatzen da, bai, hazi lau bat urte ia. Bai. Eta gaina bizien itxian oso leku egonean. La calle La Paz, soleko, 0 kilometro, 0 hori. Gerostikan junda bizitatu ikut bazteraiek... Bai, arrezko, bai, Madrid, inbeste bai bizitatu, klaro, txekita izarnak ine behin, omenal sortzea Alberdi pelotaria, Feliz Alberdi, zautuko ban, eta gero beti zoze bai, juntaz, bai. Han goela izan nuken aukeraren bat, Ameriketara joateko edo Filipinetara edo beti... Ni gero handiken jonitzean Mallorcara. Eta nola, Madrilen ze esan nuken, hemengo bidea bukatu dek? Bai, etxea etorren itxean, hangoa bukau etxean, etxean taberna haunditzen, haziok erordun taberna haunditzen, ikuluak edo beste ikulua zizuan osabari, eta gure haunditzen, da neonitzean lau bosi denboran, gure laguntzan, eta nagoela Gabonetan, San Sebastian bezperan, zeak Zumaia, pelotaria, horretzea, Julian Zumaia, urtainen lehen guzua, horretzea ez, behakin. Arek abisatu zidan, utzu nua zauela, eta ja juteko Mallorcara. Ja, behartzala, eta orduan, gonitzean. Bestela, etxian lanean azteko? Ez nakian ez erraztarrani, baina hori zen ere salvazioa. Ni ez da noa jun gaina, debut horrekin bizi bai Madriden, molda baina handikin, jokoarekin noa jun berdu. Joku apalekua intzin. Baita gaina fronto Madriden joka bizi guztia pasatu, ez ze fronto eta jun berduk. Hori du kaiola batetik atea eta noa jun berdu txoria. Zean, hori ban. Eta Mallorcara iritsi eta beste... Bai, Mallorcan ni kriston zaizenian. Kriston zuertea, ara junitzenian, zanean, han izenian kriston, neukein nian, han debutatzea jun, pensio baten, hartin debutatzeko, da pensio horta gaudela, ni debutatzeko artean, da etorean Carbonell, representantea, Carbonell, altzari mueble saltzailea, etorri ban, hotelo horta, pensio horta. Eta arek esan zidan, nahi du nerekin, nola tienen un debut hau, nahi du nerekin manakorrea etorri, 600 bat aloko zion da, jode, segundo. Arekin gonitzean, egun pasa, behakin, da, muebles fullan, manakorren, nikotxean, 600 hortan, beha, dendan da. Bueno, hemen itxoin da. Zegat, minutu urdu erdi bat, eta etorri ban, kriston dirutza irebazezian. Hau salduta. Bia jentia zen, beha. Bai, altzari saltzen. Altzaiduak, hori. Eta, entzian, kriston dirutza, milaka pesetak. Irabazi. Igual lau bosei zazpi mila pesetak. Milaka pesetak. Eta nik, eba dios. Eta nik nire buruai, joder, honek egiten dura, nik enlezaket. Eta nik ordu zein nuen, egazkin hartu eta etxea etorri. Eta etxea etorri nintzen, eman nintzen susto bat, niak abixau ezunan abixau. Eta zer da, daneko eta hau zer da bil. Eta ordu nian, azpetiko altzari danak ezagunak, eta danakin hitzegin, Mallorcan, eta
Ni Mallorcan, ez dago, bueno, tori. Representazioa. Bai, ez dago nola ez daukaten, eta niri, baina, jode, bai pentsau, da danak, eta kooperatibak ez, danora toie ziten behar kooperatiba beste rama. Eta ni beste danak, nik hartu nizkian, matziaten, danak. Eta batek katalogoak genarok, etzakoan katalogoik momentu hortan eiten eguan. Baina eman zian krokiz hola papel bat beltza txurian, eta emango dia gauza bat, eta zeda eman zian poltza baten, armaiun atea, armaiun ate bat. Eta, jode, hori zona soluzioa. Ni ate hori zer da, batean itxabe. Muestra bezala. Ba, muestra erakusteko zertzan. Eta nik enakian zertzan pizza hori. Azterra nik. Zer, nego ematek eta ni zertzak egu batek mue eta zerrak egu zer da. Eta nik ez nekian. Mallorcara jun da. Ba, Mallorca jun. Fabrika edo. Dendata. Dendetan. Ba, baina ni mueble fullana junitzian da. Ni zeiten nun, poltza hori, lurrean latzen ean apropos. Eta lurrean atera, eta eskura maten itxoan, ate hori. Behai. Zati nil horrein atxautek behak aldik enakian zertzan, eta behai ematen itxoan, eta orduan behak hartzezian da, esatezian. Esto es zapeli. Behak, eta zapeli zer da hori. Ba, zapeli txapa. Egur mota bat. Mota bat, eta eta nik zapeli dut. Eta ez du gero brillo, eta ez du brillo ez dakiz eta ni danazi. Eta orduan, hartzen. Claro. Produktu hona, zunbait? Bai, produktu hori zenoan, eta orduan, ez ziten sinisten, hain ona, hain merkea, ez ziten ezaguna. Azpiti inguruan itezala. Azpiti, bai, urrestilan da, azpiti nordan dago, eta hori zena. Dirua inuken orduan, Gainezka. Nahi nuen nahi mete eta gehiago, eta behitu, ez dateko, baina ez egia duk. Nik, eta gaino pozinatxo, nik ez nian milionarioa nahi izan. Aitaren kastakoa. Ez zakiat, zer kastakoa, ez nuan nahi izan. Eiteko modu daukita. Eskaintzen ziatean, gero dirua inian, gaztature, baina, bai zergetikan, desgraziatuak ikusten itxean, jende hori. Ezke, jende, Parranderua intzen gara hartan? Ne parrandu, ne nitxan gauza. Ikasi nahian eta ikusi nahian. Parrandu, ibiltzea bastarrak ikustea parranderu barra, handiena. Nik enian, ni Madriden ez nian arde, ni Madriden danak ardu etxik, ni ez nea ostean, litro ez nea ostean, ni Madriden ez nian. Eta Mallorcare muebleak saltzen, eta aldi berean frontoian ibilintzen jokatzen ere bai? Bai, gaina duen... Kantxa luzia zan edo... Bai, 300 metroko egoan, eta moztu ziten 50 frontoia. Nik esaten diat, nik usietan, Miamiko ez dago handia, baina nik usietan frontoi ederrenetakoa, Mallorcakoa, Euskal Herrian, holakoik ez duk izan. Hango frontoi bezalakoik. Partidu pelotarik zeuden goatzea izan? Bai, 55. Kuadrua, bai, eta pelotai danak, hanpazaituan Euskal Herriko pelotai danak, han eta Kanariazetan ibitzituan, soldoz gainez, danak. Nik uste Mallorcatik pensako zila Euskal Herri garai hartako 180. Garai hartan Gipuzkoarrak ere bai, baziren... Bai, klaro, zeiza, txito, txato, beraita bozo gantolatzen da txito, ordizikoa. Txito. Ordiziko txito, bai. Zeiza, jugadorea anaia, eta asko gero Ibarrako fenomeno bat, jogadela letxe, katerzetan bizidek, asko eta txikuri Altuna, txikuri jokatzen zian, Rafael, Altunakoa, asko, dana. Eta Mallorcako epoka hori noiz arte iraun duzun? Noiz arte iraun urte askoan ere, urte asko iraun zian, eta horre
gertatuan, penagarria izenuan fronte ura galtzea. Gure bai zala monumentu bezala gordetzen etzian nolatanan, ez zuen gobernua sartu ure gordetzeko. Eta horre gertauan, zema zan, saldu egin da, ezenek egozien nahi zuen. Enpresa batek, enpresa pelota egozien nahi, zema zan, 50 milioi peseta, ez horrela, 50 irure olakoat. Eta, garai hontan ez da, bai garaia uste geroa. Eta luza, eta amerikanoak, baite, baina ez ziren tratu egiten. Eta bale noiz, etorri zian, daiek peseta, 110 devaluatu zanean, orduan etorri, eostea. Abai, baina orduan bibez konstruktoreak, Mallorcoak tratuan azita, eta zuek aluak, horak, intentziorekin, entzioten, bibez eizaldu, frontoia. Eta hor bukatu zen. Karo, boizkeda horretik, baina pendagarri hori zenuan, karo, aieketatik hori ziten, luze eta bazegiten. Inoiz eukidek arra Ameriketara jokatzea eskoatea edo? Bueno, momentu pelota eta baina, nik ordia, nahi tokazitzaidan, nik banakian pelota, nik harakutu ez da azmoike, nik gustago ezan pelota bezala Italida, Milanea, Filipinata, orduan, nola martxan hasi nintzen zalketan orduan, nik esan baziaten Milanea, jungo nintzen pelota gustora Filipinata. Baina gero, negozioak, hainbesteko martxa hartu zian, negozioak, nahi etortze zaidan, euria dirua, euria horretik etorri bezala. Dana komisio ebitartu? Bai, klaro. Langilegi? Norea, ninitxan, kargo. Ninean representante ninitxan, eta gero zea guztiak, eta nik hartu nun eske ninok ez zituk ulertzekoak, eske ninitxan kapaz negozio hori, gaina hori apuntatu diak usteko, negozio hori emetu kapazei ez naukan nola. Eta gero izanean makina idazten ez nakian, eta nola ez idatzi behar noa fabrikatean eskuz bialdeko maki. Eta izanean zuertea, patrona etxeko Andrearen anaian, kalbia duk Mallorcako herrik aberatzena, Europako aberatzenetako garai batean, kalbia. Herri txikia, ez da zautzen dekan, mendian zo 3.000 bizi lagun, aia baliz bezala gertuago, jo gero zarautz hori oto jedana berean. Palmanova, Magaluk, eta orduan izan zian. Garai hartan, Europako per capita gaundilena horrek zian, kalbia horrek. Eta Juan, nire txokandrina anaia, sekretaioa, horkoa, oso gizon, eta nahi ikarezko estimatu hartu zidan, eta arek esker, arek erakutzi zian eri puli makina, pixke diazteko, muy señor mío, muy señor mío, eta gero bareak atzakin, ezkerra gareini bestela, nola eraman. Ibaki nik gero desesperatu, Arturok berriz Ameriketarako bidea... Artur pelotan, eta nik betzazen, mueble la fábrica montauan, mueble la fábrica, Mallorcan, eta nik eman itxian pelotaiak, 7-8 pelotai, inauguratzea, denda hori, pelotaiak, alfombra jartzeko, alfombra kristonak, eta zema pelotea eman itun, gure alfombra moitzea. Anaia bizitatzea Floridara joan nintzen? Bai, horretzan, gero Orlando, Tampa, Orlando. Zian urte betan bete zian. Zian, anaian etxean, Orlando, netzan, Tampa. Nun zan, anaian, nun zan. Han bete ginean, horret, gero Orlandoko, bai. Eta, bueno, holan ibiliako. Hemezte gauza zaiteko kontatzeko, baina eta nik gero orduan hor diru aldetikan, arazoi sekulak. Nik 6 urte, 7 urtetik, ez diat izen peseta batean faltak
bizi guztian. Beti, peseta bat, peseta, ume bat, 7-8 urtekin, euro bat, beti, batrikan, jode hori, beraztasun, hori, bueno, hainbeste hondik hori, roi hortan, bai, eta gupozik, gero Jugoslavia da, nik orduan bez, gero bat ezen nion, laguna, Pepe Tejero, oso gizon, marikomioko buru eta burutekin, bere maztea, alemana. Baliz tratu egin duen, nigo tala ortogostu urte, hasi berrian, eta kupe deportibo zaukan, oso nigoetan kotxe politena, kupe, txuten dut kupe, hola, honena holaban, hola eta itxilla. Nik montanitxoan gela, azkuen horiekin dola eta kotxen truke. Tokatu genean. Eta niego tala ozuz eta kupe horrekin, leko hau dijo, Jugoslaviako nitzean, Titon garaian. Hori, turismo egitea edo? Bai, bastara ikustea, eta Rusira jo nahi nian. Eta Jugoslavia garai hartan zen Tito agintzen. Mallorcan, eta nik ezautu nizkian, Mallorcako hotel guztiak. Kategori guztitakoak, eta ni euskera da, aile erresok, ziru lertzen da. Berga eta holandesak, eta orduan. Eta horrek Titokin personak iotean, zen nire lagun hori. Eta Titon lema bale zertzan, zoan tontoa. Herriari jaten emaiok, eta pakean egon godek. Hori zian, taktika. Eta hori ikuste bat nion nintzen eanan, Jugoslavian, oinkero askatu dek. Jugoslavia da sartu, Triestetikan sartu, Korziak azin da, oin da, Jugoslavia. Hor sartu gitzean, eta jode, ze txukutasun kaleak, eta kalean, barleak dana garbi, eskalek eta ez da pentsaure, eta guk ongitzen da praka, eta hotel honak. Eta ez ziuan, onartzen hotelea ikusten ditxabek gazteak eta hoteli lekuik ez lotako, bat dana doktorea eta goberiz dian, eta emakume bateko izan, bai, bitu, horre lezakezu albergeak, herrian betan, kriston albergeak, eta hanko lezakezu doainik loitea, eta han zartu gaituk albergeak kristona, frontea alako zortzi handi igual, dana literaz betea. Eta guan dan bastaren zaudean batzuk, eta gu literatan geldio, loite, eta jo, pakean, pake santuari. Orduan neongitzean zaiten, lotan ordendu gabe. Bueno, eta orduan nola zebilaldi garai hartani Jugoslavian Tito zen garaianan. Eta gero handik, orduan etzen, gero beste batzen. Bueno, hau izan dugu txikito de Urrestillarekin solasaldia, hainbat kontu eta beste horren beste edo gehiago eukiko ditu. Hasiko bagina. Baina, bueno, denak ezin dute. Hasieran esan dela bezala, izan dira, hori txikito izenarekin, eta bietako Urrestillako txikito. Haupa berriro. Usten dian aspaldi bukatu gendula, nola itzaldi dekan, edan detzala martxan. Beste bat arte, familia esker. Euri motei, euri.